Hasi nintzen pelukeria baten laniten, horrego nintzen pare batile, eta ikusi nauen, purka-purken nire motivazioa joan zela galduten. Pentsau nauen momentu baten bebai posaketa batzuk itea, pelukeri mundue iztea, eta azkenean etxean anima hoi hostien hau izin dela beti nire ametsa eta segi duteko mundu honetan. Ni guroten moduen iten dutela lanerako guroten filosofie eukin aldotela inok ezebe esan barik, eta azkenean bebai gure zuzen helburuek eta mugetara heldutean arrazoi handiena dela zure lan propioa eta satisfazioa azkenean beti da handiagoa zurea bada eta zuntzako egiten bozu lana. Hor behialdera jo nauen, hortze esan joztien ezin joztiela lagundu eta errotara bideratu hostien. Behin errotara aldu nintzenean, ja horra saldu joztien zeintzuk ziren emon behar nauzen lehenengo pausuek, zelan kudeatu edo zelan tramitau diru laguntzak. Azkenean gaztea izinde eta jakin barik zelan hasi edo nondik ibili, eurik hasierako momentutik bituan derringugu hauze, egin behar dugu hau papeleoa, guk lagunduko txugu eta zugez gauz prozesu guzti honetan. Orduen nitzak hori izinde kriston apoioa. Otsailan zebaldu nauen azkenean negozioa, espektatibak gainditu direz. Ikusten nabil bezeroak bueltetan dabizela, orduen esan da oso pozik, ze horrek esan gure dau lana ona dala. Eta ja etorkizuneri begire, ni ikusten az enpresa bat baino gehiago zabalduten, eta gero gazteak az lanean eta euriri nire laniteko modue erakusten eta nire metodo propio bat eukitea pelukeri mailan. Ekintzaile iziteko errota eukindot bide lagun.